Kaixo, bideo honetan zenbaki osoen arteko batuketak eta kenketak zelan egiten diren ikusiko dugu. Demagun 6 euro ditugula. Eta Jonek 4 euro ematen dizkigula. Zenbat diru daukagu? 10 euro, ezta? Ikus dezagun orain beste egoera bat. 6 euro ditugu eta 8 eurotako gastu bat egiten dugu. Zenbat diru daukagu? Beno, 2 euro izango ditugu zorrean. Demagun orain 6 euro zor ditugula. Eta 5 euro oparitzen dizkigutela. Zenbat diru daukagu? Azkenengo egoera honetan 6 euro zor ditugu. Eta 3 euroko gastua egiten dugu. Zenbat diru edukiko dut? 9 euro zor izango ditugu. Arrazonamendu hauek jarraituz, edozein zenbaki osoren arteko batuketa eta kenketa egin ditzakegu. Baina badago modu errazago bat edo modu arinago bat. Truko bat ikusiko dugu. Emaitzaren ikurra beti izango da balio absolutu handienaren ikurra. Adibidez, hemen, eragiketa honetan balio absolutu handiena 6ak dauka. Bere ikurra plus da, emaitza positiboa. Hurrengo honetan, balio absolutu handiena 8. Bere ikurra minus da, emaitzaren ikurra negatiboa. Kasu honetan, 6a da balio absolutu handiena, bere ikurra negatiboa da, emaitza ere bai negatiboa. Eta azken honetan, balio absolutu handiena 6arena da, bere ikurra minus da, emaitzarena ere minus izango da. Ondoren, ikur berdina dutenean, balio absolutuak batu egiten dira. Lehenengo kasu honetan, positibo, positibo, ikurra berdina dira. 6 gehi 4, 10. Azken honetan ere bai, negatibo eta negatibo, ikur berdina, balio absolutuak batu egiten dira. 6 gehi 3, 9. Eta ikurrak desberdina direnean, egiten da balio absolutu handiena, ken txikiena. Hemen lehenengoaren ikurra positibo da eta bigarrenarena negatibo, ikur desberdinak. 8 ken 6, 2. Beste honetan honek negatibo eta honek positibo, beraz balio absolutu handia ken txikia, 6 ken 5, 1. Eta horrela egingo genituzke eragiketa guztiak. Hurrengora arte.